Ordenagailu publiko edo partekatu batetik zure Google kontura sartzen zara? Hau egitean zure pasahitza babesgabe geratzen da. Eta gainera, lapurreta errazten da. Googleek 2 pausutako egiaztapena eskaintzen du. Hautazko segurtasun funtzioa da, zure kontua babesten du, pasahitza hackeatu edo lapurtzen badute. Funtzio hau segurtasuna hobetzen du, horregaitik zure mugikorra eta pasahitza beharko duzu saioa hasteko. Nola konfiguratu? Hasteko, goiko partean dagoen laukiari klikatu eta kontua aukeran sakatu. Google kontuko pantailan segurtasun botoia sakatu eta 2 urratseko egiaztapena aukeratu. Googleek ezarritako urratsa jarraitu. Nola aktibatu 2 pausutako egiaztapena? Erabiltzaile izena eta pasahitza sartu eta gero, Googleek egiaztapen kodea eskatuko dizu. Kode hau zenbakizko kode labur bat da. Googleek dei edo mezu baten bidez bidaliko dizu.